zuzo, nire esena jainirak amanda. Txokalari bakarren basorreta jertatzen bazara. Deskargatu duzun mundu baten grabatzeko. Komandok dituen linean hori deskaltu du. Esenak editatzeko gaitasunari erajingo dio. Eta aktorek ere bai. Maclipto.3 komando berri batekin dator. Jandakatzeko kere maten duten horriak etzen dira. Komandok txokalari bakarren idatzi besterik ez dago. Txaten sartu trompagia eta sakatu. Sartu eta horabilea izan beharko zeinuk. Lokatutako panelak berriro. Eskerrik asko ikusteagatik. Oda boberduk, zakio eta 15 artificial inteligentze filipinetako zarerik handiena, horrein amaitzen ari dena.